lanbide heziketan gehiago bideratuta dago lanpostura begira. Asignaturak dira lana nola egin behar duzun agian, eta unibertsitatean gehiago da teoria. Lanbide heziketa hartu nuen pixka bat ikasketak zirelako gehiago bideratuta lanpostura begira, ez? Eta unibertsitatean ikusten nuen zela oso teorikoa, niretzako interesgarria zen edo garrantzitsua zen, lanpostu batera joan eta behintzat jakin nondik jo behar duzun. Ikasketa horiek burututa gero, itxaropen batzuek neuzkan, eta beti izan dira. Lanpostu baten nago, ikasi dudan gaiei buruz. Ikasketak burutu eta gero, lagundu intzidaten ikasketa horiek. Ze honea torri nintzen eta bintzat banekien nondik hasi. 2 heziketa ziklo egin ditut. Bata izan zen mekanizazio bidezko produkzioa askoitin, Burela ikastola zentruan. Eta gero lanean hasi nintzen, justu ikasketa hori burutu eta gero pentsatu nuen beste ziklo bat egitea kapaz nintzela, gehiagora joateko. Eta proiektu mekanikoen garapena egin nuen, Elgoibarreko IMH-en. Heziketa zikloa bukatu eta gero praktikak egiten dituzu beti, eta nik aukera zegoen atzerrira joateko, eta nire aukera izan zen, hemen gelditzeko, objektibo bat nuelako, ez? Praktika bukatu enpresa baten eta enpresa horretan gelditu. Praktikak ondo joan ziren, beste ingenieritza baten egon nintzen, eta ofizina teknika bazan, eta justu ikusi nuen benetan lanpostu erreal bat. Ikasketa buru eta lanean hasitakoan, beti ere edozein duda baldin baduzu, beti zentroara jo daitekezu, eta edozein duda galdetu. Nik usteet beti egongo direla prest laguntzeko. Tokatu egin zait, eta joan nintzen, eta primeran lagundu zidaten. Eslogan bat heziketa zikloarentzako lanpostura begira esperientziarekin. Berak lortu du, orain zuk duzu hitza.